Egunon, pilotazale Zumarragatik zuzenean, beloki pilotaleku dotore honetatik. Eta lehenbiziko partida ikusten duzuenez aurkezten ari dira, beraz, esan nahi du, kanporaketa martxan jarriko dela. Zuzenean, eta azken asteetan bezala, Luis Galarraga aldamenean dela. Luis, egunon. Bai, egunon, Asier. Hementxe gogoratu, txapelketa hau, Euskal Herriko kluben txapelketa dela, nazio mailako txapelketa, 6. edizioa, eta gaurko honetan buruz gain eta Gaztelekuk jokatuko dutela final laurdenetako kanporaketa, eta hemendik final herritara, beraz txapelketaren amaiera gerturatzen egia, Luis. Bai, 3. kanporaketa, eta ja partidu astea. Partidu astea eta sakea Gaztelekuko Mujikak, errestoa Astizek buruz gaingo pilotariak lauto erdian jokatuko dute, lehenbiziko partida hau, 18 hori bezala, ondoren buruz-burukoa, eta gero binakakoa, eta 2 puntu, 2 partidu gazten dituen elkarteak aurrera egingo du. Esan bezala alde batetik buruz gain, Ultzamako pilota elkartea, eta bestetik burdinez Gazteleku Andoaingoak hauek. Luis, lehenbiziko partida Astiz Mujika. Lehen tanto hau, piloteatua, eta hor... Asiera ere, ja, lautarriko lehenko antza zarrea, dana botea, tanto guztia, ikusten dugu bi pilotarik normalen, baina bik antzeko ditu jokatzen. Bata bik pilotari botea jokatuko guena ematen die, aidea behintzat neko gutxi satu dituka aurreneko tanton, tanto peloteatu izateko posibilea izan duk. Bat eta huts, buruz gaingoak aurreratu dira eta orain luze. Beraz, bana, sakez kale. Eta esan duzu, lauterrian ohiko jokua airez eta ikusten ari gara, baina kasu honetan botera ikusiko diteula. Danak bik emateile behintzat botea jokatzeko etorriala, pelotaren neko bizila dek eta botea neko atzetikan jokatu berko duenak. Lehenko peloteo behintzat, dana lauen inguru nubitu. Bi pilotari, Astiz eta Mujika, ezagunak izango dituzu, Luis? Bai, Astiz behintzat, bai, ja urteatu gehi zahartxegua, Mujika baino, Mujika gaztea deko hendikan. Eta... Aze? Epailare ikiatu da? Bai. Bi pelotari Astiz zehatxegua, baina Mujika indarzua da pelotaria, eta botea jarrita indarra jogatzen duna, eta baina pronostikon arabera Astizek nahi iruditzen zatek pixana menpeatuko tankera ematezeot, ez? Esperientzia pixkat. Oso pelotaria dek Astiz, ez? Bai, planta honekoa gaina, veteranoa, eta hasiera honetan behintzat bere jokua nagusi ikusten nahi genez. Eta sakaen Mujikan sakia, Astizen sakia ikusten dek, ez? Direzio emateko momentun da zen ezberdina dek. Bat indarrakin sakatzen duna, bestia ja kolokazio egin da teknika gehiagin joatzen dik, eta Astiz oso maila oso politen zeilek, momentu honetan gaino. Sakez egindako tantoa orain, bat kale egindu, orain bere alde. Eta lauterrian hauek baldin baditugu, Astiz eta Mujika, buruz-burukoan Andoni Gasku eta Etxezartea izango duteu. Partida politia. Partida politia. Hor Gasku momentu honetan afizionatu mundun ezagunagoa. Atzelai puntxan daun atzelaia. Baina atzelai bat, baina bolea eta sotaban eta oso ondo jokatzen duna, eta bizi-bizia eskubila behintzat oso onadik. Eta binakakoan ere pilotari ezagunak, Iriarte Sarasa alde batetik, Eskubero Arrate bestetik. Eta orain Mujika txapara, zabaltzen saiatu da, baina txapara kontzaio. Bai. Binakakoa ere politia, Luis. Politia, bi pelotari esperientzia hondik duk. Buruz gainebek aurkezten ditunak. Bestene bai, Jon Eskudero urtea pilat pelota mundun da bilena, Arratek aztexugua. Baina, Laurak nahi iruditzen zatek pelota mundun partidu asko jogatzen nahi dienak, eta
Eta sakez egin duen bigarrena, Astizek. Min egiten ditzaio sakearekin, ezker Oso ondo mabiatuz. sakatzei, oso ondo sakatzei. Eta isil-isilik 6-1, aldea zabaldu du. Bai. Zulu egiten. Bada sakera. Lehen gurten buruzkainek maila oso politia bantzin, klubuen arteko, Talde oso politia dukala esan behar da. Bai. Sake zaila erantzun du Mujikak, txokoan dejada eta tanto, dotore. Bai, partidua ikusten dek ez, buruzkainek pixana, dominatzen nahi dek, saketikan mina hundik itzezeok, eta oain pixka atxeden hartu, pixka zehatu, partidua pixka gehatu dinamika, eta bueno, a ber, pixana, gaztelekuke nahi dik berriz tantoa berriz lana inez, a ber, pixka bueltan baten dion ez. Bi pilotariak hortxe, Mutiren aholkoak entzuten. Ez doa partida gogorra, baina... Esan berdik, bueno, tokatu diela, oso bidez itxende txapelketan zea, eta bi klubok izan, lehengon ikusi genduna, bai oberena, baita iruztun da hoik, eta hoik taldek urtero talde oso potente izate zile ez. Orduan ikusiko dugu ez, semifinaleta eta jatzenen final aurrekotan, zehatukoan ez, baina haik taldek oso hona zezue ez. Orduan, buruzgaineke peleatu gik, buruzgaine lehen guztien uste final aurrekotan hortxe zala, eta berriz aurten hortxe bilikoek ez. Naparrak, Luis? Naparrak, bai. Naparron momentu honetan afizionatu maila mintzat, oso ondo da bitzan, zer? Jokuan da, Lauterriko partida, Astiz erasoan, eta hortxe, bi pilotariak airetik iesi ikusten ditugu, potera, euren jokua alakoa delako, eta ez da, ohikoa. Lauterrian horrela ikustea, gainera etorri zaio, pilota hori Mujikari, eta 8-1. Bai, eta ja gehotago zulo hondigua. Pixkana, buruzgainen alde. Talde Gipuzkoarra? Ja... Azkenetakoa izango? Azkenetakoa. Azteleku, andoaingoa. Orain airez, ez du zabaldu. Astize txokoan, Mujika iritsi, aukerako Astizentzat. Zabaltzen saiatu da. Agintzen, ikusten dugu. Astiz. Gotore. Bai. Oso defensa ona, Mujikak. Baina era bat dominatzen. Bai. Astiz ez. Azken baten buruzgaingo, oaingo tanton era bat dominatzen jarrundek, eta defentsa nahi izan gara jentzaiadek, dotarri. Eta Naparrak esaten genuen. Azken urteetan baju aldin bateo izan dute, Luis, Nafarroan. Bai. Baina sendo dut, azken baten, mantentzen dile pelotarik 20 urteetan da uzten duena bezala Gipuzkoalden da askok uzten duen zela, Obizkai alde. Naparron segitu jentze, jokatzen, kluben arteko onda zean. Ordo oain dikane, Naparron maila dola ikusi jetnek ez, azken baten. Sake bikaina, Bai. Debutak izan dituk profesional eta abizionatu mundutik gehien txunak aspaldi bintzate Gipuzko aldetik. Bai. Orduan Gipuzko aldetik hor mermatu indek abizionatu taldek. Naparron gutxixo azken egutetan, da orduan ikusten dek, ez? Ez dian apasa segitzen badin baile, oa indikan talde oso potente ez uste. Ai, zer gantxo dotorea zen ba, baina oso erra. Baina kanpoa juntza jo justu. 2-10. Bai. Ea Mujika bere pelotarekin, bere jokoa egiteko aukera duen.
Pelota pixka baxuxoa, botea errexo jartzeko pelota bila hundek. Pixka eta horrekin, botea pixka zehatzen dion, ez? Bada sakera Mexika. Ez du, nahi bezala atera, baina... Ea orain. Dotore zabaldu txokotik. Ikusten dek, ez? Ze difentzi doan aurreko joku hortan, Astizek aurreko joku oso ondo. Esate nuna dek, beha aspaldi mintzak gaskoekin binaka ere jokatzen ari, eta maila oso politian baten gaina. Eta orduan, lehen hori beti izan deko pelotaria oso txukuna. Ezker esku eta pelotia oso ondo mugitzen duna. Eta gaurre ikusten dek bere maila ematen nahi dek, ez? Astiz. Eskola zaharreko esango dugu. Bai. Bada, Ultzamako pilotaria. Sake zaila berriro. Ezker hormat dotore bilatzen du. Oso ondo aide sakatzen, Astiz. Oso ondo, Lausak, sartu dizkio. Egia da, bat luze joan zaiola, baina... Esango nikik, kaporaka eta ematen nahi geanak bai hau hirugarrena dek eta bi aurrekok ikusita, esango nikik pelotarik sakatzen ondo nahi dan pelotaia dela. Hortxe beste adibide bat. Oso ondo aide sakatzen, oso ondo, Bost tanto sakez. Bai. Zurua izugarri. Ja, mairu baino iritsi dek, eta berriz esakaren horra segitzen badi maio berriz mina untik ingo zeok. Eta zaila zegoak, gaztelugoak, partidu. Aldapan gora jarri zaio. Bai. Hasiera tengen. Bai. Beste sake bat. Eta beste tanto bat. Berriz ezkerpa eta hori bilatuz, ez? Ezkerpa eta hori ondo jotzen badingo besa, marren gaina behera juten deko oso pelota, da hortikan oso teknika ona berdik pelotia atatzeko, Gau Astiz. Bainko, erdiago. Ezker horma sartu eta Mujikak erantzutea lortu du. Agintzen zein jartzen den. Bi paret. Astizek txokoan. Mujikak atzera. Deja da txokoan. Eta tanto. Ikusten dek, pelotaz baten besteen dominatzea pasatzen dek azelukuko, baina beste Astizek pelota ezker eskuita oso ondo muitzen dik, angulo bilatuz. Orduan, seion jartzen dek azelukukoa ja restatzen, ez? Eta pelotai atzeti segika. Eta orduan pelotai atzeti segika bilenen oso zaila dek tantua lortzia, ez? Bado Astiz. 15 eta 2. Sakea hauetzen, hain zaila. Ez, esku basartzeko tokila ondotin, baina ez zailo eskon sartu ondo eta bera. Eta ja 16 tanto egin da. Ja ikusten dek, partido honen bueltaik etxeot ikusten, ez? Joku bati bat, baten natarrizena, ez? Neko azkarra izango partidu, porque hasi ginalare oso denbo gutxi dugu, eta atxedena bakarra hartuta, eta zeitu, ja bukatzea ez, azkene. Oain beste sake bat, ondo. Hau, errezko, Ezkerra idez. Baina ez du, Mujikak dejada hori bere burua entregatzen du. Bai. Zehote egin nahi dik, baina izindik. Astizek oso errez bilatzen zeok berriz ez zulua, eta ja, bukatzea partidua. Bai, azken sake aterako du Astizek.
Bai, esan berdek, pena batek, ez, azken baten txapelketa honetan, Tolosak zekoan taldia ikusita Gipuzkoako talde bezala final aurrekotan egoteko posibilia zekoan, baino paren tokatu ditzaion, tokatu ditzaion nahi duzun. Orduan, zau zergatik handek txapela duna, ez? Eta hortxe, Da, bukatu da. 18-2, eta azpimarratzeko, Astizek sakez 8 tanto egin dituela. Eta sakez inez zitsunake, errez dominatu. Bai. Errez dominatu. Historio handik gabeko partida. Eta hortxe orain, kantxara buruz buru jokatuko duten pilotariak, Kasku eta Etxezarka. Eta Astizekin hitz egiteko aukera daukagun. Vale, Eta aldamenean ikusten duzue Unai Astiz, lehenbiziko partidako protagonista, eta ez dakit, izerditzeko ere denbora eman dion partidak, Unai, bizi-bizi jundelako. Bai, bueno, nik uste saketiken asmatu etela eta mina hundien diotela, ez? 8 tanto sakez. Bai, hasieran lehendabizikoa pasa indet, baino hala ere sakea fuerte sakatzen segituet eta, bueno, nik uste asmatu etela eta ongi guztua. Sakeaz etzenean, gero jokuan ere agintzen ikusi zeteu, ezker eskuin dotoreak ditezu, eta, bueno, agintzea tokatu zaizu eta partidea nahiko erreza, behintzat esango dugu. Bai, nik uste, bueno, eskun ongi sartzen zitzaiten eta, bueno, ongi mugituet biota eta behai minaen diot eta historia handi gabeko partida izan da. Hala ere ez da ohikoa, Lauto herriko partida bat bi pilotariak potera ikustea, hain aire gutxi, bueno, bakoitzako ere estiloa dauka eta... Ja, baino, eske hasieran pelotatzen hasi eta, bueno, eske ez da hola aire asko sartzeko aukera hondik egon.
Kontua da, lehenbiziko puntua lortu duzutela. Hemen 2 lortu baia gutxinez aurrera egin bali da, bueno, garrantzitsua ere bai, ezta? Bai, aber oain Andonik ongi jogatzen da puntua alik eta lehen ateatzen da, ja zen hon. Ba, eskerrik asko, eta Vale. zorionak. Vale, zuri. Ba, esan dakoa, orain bigarren partierarekin itzuliko gara, atxeen aldiaren ondoren.
Bigarren partidako protagonistak kantxan, txampon airera eta... Ez dut ikusi, Luis, baina pentsatzen dut. Gorria izango, Urdina izango da, bai, pelota beratzen. Ez dit ikusi, hola sakona bezala egiten di frontoin eta antxe egiten. Bai, Etxezarreta. Koloria ez duan ikusten. Azken Etxezarreta aukeratu pelota, orduan urdina alde, aurrena osakia. Gaskue gorriz, urdinez Etxezarreta eta ea gutxinez borrokatu xegoa ikusten dugu. Borrokatu xegoa, errespero oit, ez? Oaingo partidua, ez? Bi pelotari fizikoki oso ondo daren bi pelotari, Bai. Etxezarretak ere planta bikaina. Bai. Kantxa osoan, 18 lehenbizikoa buruz gainek irabazi du, lehenbiziko partida. Beraz, Gaztelekuk bizirik jarraitu nahi bali modu kanporaketan, irabazi beharra duka Luis. Bai, bestela, ja, hirugarrengo partidua ze ikusik ez du. Bai, azken bietan. Penadek, ez? Bai. Penadek. Alaxe pasatzaigu, azken kanporaketetan. Ea ba. Ikusi zen hasi gaituk Gaskuen eskubila, ez? Bai, dotorea, Nola muitzen du pelota, Errez askatzen du. Bai. Naturaltasun guztiz eta mina egingo du. Dotore. Eta Etxezarreta aire zera bat defentsan. Ondo. Pelota zaila. Bai, holago tanto ikusten baitu. Partido politiko. Bai. Bizi, bi pelotariak. Eta txapazpira Etxezarretak, baina lehenbiziko tanto honek ilusioa pizten du. Oso tanto hona, Etxezarretare defentsan oso ondo. Ikusi Gaskuek botea nola emate joan pelotai, orduan berriz irutxezatek tantua. Bueno, hasidek urdina sakekin, baina zer resto indun boleaz Gaskuek, izugarria, izugarria. Hemen apuntatzen boligrafa puskatu zaigu. Eta horretxeat, Luis, humoretxu. Apunta xele barra puskatu zaio. Da tintaz zartzeko, da mantxatzeko, zera. Arriskua, galanta. Bat eta huts. Gaskue, sakera. Saken asmatzen. Bizi, bikaina. Oso ona sakia. Ze violentzi mate joan saken, Airearen potera jarri da airearen bila gero, eta ez bat ez beste azkenean. Asmatu intzok, hankata sakatze horrekin, hor aideako asmo egin juntek, Etxezarreta, baina hankata eta zeuk eta horrek etxokan bueltaik. Gaztelekukoak puntua behar dute, partida irabazi behar dute, baina zaila izango da Gaskue hasiera honetan. Toki txarrea, baina oso ondo restatuik, Ikusgarri askatzen du eskuina, Luis. Begira. Nola askatzen. Baina haze defensa, ez... Nola askatzen. Momentu honetan zeukoak eskubila oso ona. Ezkerra egin gutxi xiozatzen, baina, azkenek urte pareaten ezkerraren neko ondo aide mejoratzen, Gaskuek. Behan mutila hundile ezek, baina daukan nervioi beso bizi-biziledik eta pelota muitzendik izugarri.
Sake ona. Errestoa ere bikaina. Eta lanean hastea. Bai. Baina berriz urrutik hartze zeok eta. Sotamanoz bi pilotariak eta horre ere dotore moldatzen direla erakutsi dute. Dejada txokoan. Iritsi da, baina... Bai, baina defentsa nahi dek eta ordo. Eta ez zuan, dejadaik okine zuan, baina ezkerro joik, ezker pati joik eta orduan ba asko obligatuik etxezarreta, pelota, gein. Lau eta huts. Ja, zulua, ja, Bai. lau da huts, zulua. Bai, zulua. Baina, tantoak gutxienez borrokatua Bai, dira. borrokatu Ezta... Bai, defentsan oso ondo zehatzen dek etxezarretek eta horrek asko lautzi zeok. Baina asko ere saken saiatzen aidek restoi aidezkoi ez daile izan, eta paite jantzita, o beste lankata sakatzen zeok eta hor mine itxezeok ez. Jo entrega egin jo daukan eskubikin gaskoe, ba urruti hartzen di pelota ez. Eta esan duzu, plantaldetik ez dakit, Etxezarreta berak sendotasun gehiago erakusten du. Muti fuerte guadek, baina bestiadek oso korputz dun zeharako nervio, oso bizikua, oso ondo kolokatzen de pelota, oso ondo kolokatzen dek. Eta gozatuz da, gozatzen dik. Eta ni atzela ditan, momentu honetan afizionatu mundun pelote gehien txuna gustatzen zatena, dun gorputzakin ematen duna frontoien izugarria dek, izugarria. Bada, Ultzamako pelotaria, sake bat ateratzera, atzeraka Etxezarreta, eta ez zaio eskuan sartu nahi bezala. Korrika atzea torri berdek, kolokatu inberdek, azken baten lan asko itugoik ez. Azken momentu dana ondo erteteko oso zailadek. Eta sakea ez da loratua juten goitik ez bizi. Azpitik da, oain torri intzaio pelotia eta hor ondo eskun sartzea zailadek. Bost eta huts. Sakez bi ditu eginak, Andoni Gaskoek. Atzean egindako bat, dejadaz beste bat. Eta bosgarrena, Etxezarretak txapazpira bota duena. Bai, eta bost huts. Badoa. Oso luze, sakia eta kanpoa. Hor askotan pelota mundun esatean bezala ez, aukeratu inberdek ez, aurren jarri o atzen jarri ez. Hor saiatueko baina aurreako itxura hoindak seitun atzea tortzia, baina oso luzia eta zeo sakia. Bai. Eta ordon kolokatziare kosta intzaio. Hor asko aizeok asmatzen, Bai, mina handia, sakearekin. Guantxe motza etatzen zeok, guantxe luzia etatzen zeok, ordon restatutzen daunak izindik asmatu, noetako hon. Badoa, Gaskoa. Aurrera Etxezarreta. Hankata. Eta gora. Dotore asmatzen du, non dagoen beste aurkaria. Oso ondo asmatzen zeok. Ikusten ari gara, Ultzamakoek, Ultzamako sakea sakea lantzen dutela. Bideatzen ari die. Zazpi eta huts. Bai. Eta sakerekin ere... Sakekin mine ikan nahi egen. Bai lehenbiziko partidan, bai oraingoan. Eta Etxezarreta jokoan sartu nahiean, baina Gaskoek ez diuzten. Asmatzen ari delako.
Eta orain ere, asmatu egin du, Bai. atzeraka joan dela. Baina oain beste sake bat. Oain beste bat. Zabalean... Induna akatsa. Porque atzea jo bat duzu, buruz gai pasako zin. Bai. Errez gaine, pasako zin. Bueno, akas bat eta gaztelukuntzako aurreneko tantua. Eta oso ondo etorriko zaio, Bai, Etxezarretari. bai. Pelota behantzako eoki bat bilatu, eta, saiatu berberrize. Ze emaitza etatzen du noin, sakekin, gazteluko. Sake ona. Ondo, bai. Orain bai. Eta bilatuz aurrea jundek eta orduan kruzatu intzek eta hor asmatu zer. Etxezarretak behar zuen, holako tanto bat, konfiantza hartzeko. Eskerrak kruzatu jo, porque zuzenen txoetorri bazata gasku edakoan sotamano egin harrapatu bazu, kabo, gainetik pasako zi. Gazteluko koke tantegua pixka zatu nahi banimo, arrisketu barrazeko, kasaken asmatze jo, eta... Atzeraka, Gaskue, sake ona, bi paret, baina burutxe eginda eta buruz gain. Eske ikusintzeok, esatean bezala pelota mundu telebisiatu indik, bizka bi baitetakoa. Telebisiatu indik, oso, besua oso ikusi zaiok saiatzea dikoala bi baiteta jotzea eta orduan beste ikusintzeok eta korrik egun da esan berdik asko hortan oso harina dela, errezu hitzen de frontoien, bibitare frontoien, atzetikan, atzela izanaren aurria oso ondoko berritzik, oso pelota jadek, Bai, eta konfiantza kentzen dio orkariari, ikusten dugu Etxezarreta, bi paretu horretan ez du asmatu. Eta bain berriz errestoa eta lanak zaitzen, jota zaio. Aurrera joateko keinua egin du Etxezarretak, atzera etorri da. Aze eskuinka da. Aze eskuinka da. Pesatu. Ia errotera. Bai, zazpitarri nini botia. Pesatu. Ikusgarria du, eskuina. Eskuina, oso. Eta ezkerra ez dugu ikusi, apenas. Ezkerrain gutxio, ez diko soltatzen amiste buena gehiago saiatzen naidek azkeneko bi urtetan lantzen naidek ezkerra eta gehiago saiatzen naidek kolokazioa eta ez faiatzea ezkerrakin eta hor zatu baino, eskubilak entzez baino, eskubikin harrapatzen badigu berriz oso urruti jarriko zuen. Txarra, ezkerpaetan kontra oso txarra. Atxedena, Etxezarretak eskatu duena, 10 eta 2. Etxitzen naidek ezindik tanto aten behar dominatzea pasa eta zailazekoak kaskoi baten kontra oso zailazekoak. Tante hon daukan difentzikin eta kaskoek ez arriskatu gabe daukan eskuikin urruti jarriko zuen pelota bestia defentsan saiatu berkoik eta berriz tantu etorko zaio, pixkatu kaskoek itxen badimo utxune bat, aportxatzen badimo orduan txetorko zaio tantua, baina bestela sake restotikan restua oso nahi berrezekoak, porque bestela utzen maio berriz beste sake bat baino gehiago ematezeo, handikan, da zaila, Etxezarrentzat.
jokuan sartu ezinik, ikusten dugu Ezik, eta hori ezik. txarrena. Aurkari batek hola dominatzen garaien, Bai. etxipen puntu hori aiatzen den momentu baten, nahi dik, baina ezin dik, eta etxipen hori pasain berdik, eta hori nola pasatzen da, tanto atin da. Orduan berriro, itxaropena berriz behantzako, konfientza pixkat hartu, tanto atiketan, beste bat itetan, hola zegoak, eta berriz gastu esakatzea. Eta ematen joan biolintzikin oso ondo kolokatu berdik, resto hona itiko. Atzeraka Etxezarreta. Sakea, gainean da. Ez du gozatu Gaskuek, ea agintzeko aukera duen Etxezarretak. Baina begira. Ondoren bai gozatu du eta agintzen jartzeko. Horrogo pelota zondea dominatzen. Bai. Beste bat. Eta Etxezarreta ikusten dugu gainera eskuak zabalduz. Barroan da, iritsi Gasku aukerako atxapazteira. Oainko tanto nizartik aukera zerbait iteko, porque kasualidad Gaskuek pelota baten ez dik aprotxatu, hor dominatzea pasa, baina geurrongo pelota zon ja berriz dominatzea pasa zaio, bez? Eta zabalduik, oso ondo ezkerrakin, Etxezarretak, baina handikan txapagainean justu iritsi dek, eta hori iristen dian hori gaina lurrea seituen eruditzen dituk, eta Etxezarreta jatzeako ja lurrentzeo pelota, ez? Hortxe zuen animoak berreskuratzeko aukera, baina hemendik erraza ematen zuen. Bai, baina iritsi inberdikan. Bai, eta iritsi dena dotore Zabalera Gasku izan da. 11 eta 2, eta partida hau ere bizi, alde handi, Bai, handia. Handik ikia, pena. Bai. Pena. Baina ez zeok ezakentzik, porque Gasku oso ondo egide jolazen, oso ondo. Beha dauzkan armak oso ondo aprotxatzen. Badoa. Handen Gasku. Goleaz, Etxezarretak erantzun ona. Goleaz berriro. Ezker Sotamanoz. Gasku ezin. Ea boleaz. Zabalera tanto izango da. Bigarrengoan. Baina epaileak ezetz eta ondoren bai. Netzo bi boten izan dek. Hemen ikusi dugu, bolea sartzen hasi dela, bai sakean, bai ondoren, eta mina indiela boleaz. Mina intzok, eta ezkerra bilatu zok zaharrik asko, eta hortxe ikusi dek, ez? Ezkerrakin jotzen du pelotia eskubikin jotzen duna ezberdina dek, oso ezberdina dek. 3-11. Ea... Bere joko orkitzen duen Etxezarretak eta... Eta Etxezarretak zerbait nahi badima hor ikusten dana dek askoen ezkerra bilatu berrik, ez? Azken batean. Porque eskubila zehatzen badin baino, berze... Atzean jarriko dira pelotazo baten, seion dominatzea pasau zaio. Gasku aidez, baina... Gainera etorri zaio, eta... Oparia, Etxezarretak. Hoxe, aukera izan da batez aprobetxatzia. Zabalea... Amobi. Bai, 12-3. Zulo ondile zulo. Lehenbiziko partida 18 eta 2 bukatu da. Bigarrengo hau. Borrokatuagoa behintzat bai jokuan, baina markagailua antzera. Markagailun ez. Etxezarretari baina lanak pilatu zezkio,
tanto batean bi egin nahi ditu, eta... Bai. Bi ez, hiru lau batean. Bai. Airez, Etxezarreta, Sotamanoz, jaso. Otore. Ea orain Etxezarretak aukerako airutik, atzera. Sotamanoz, ies egindakoa, baina arriskutxo izanagatik Etxezarretak eraman du, eta Gaskoek eskuina sartzeko aukera. Ezkerpa eta. Txoko handeja da. Abaldu Etxezarretak eta atzeraka. Tanto gorra, Bai. Tanto gorra. Aukerakoa, Gaskoek. Otore, buruz gain. Ui, erragote antxastu. Bai. Erragote ino iritsi indik. Atzean egindako laugarrena. Aukera izan dipa, guaingon, Etxezarretak, Bai. Hor pelotatzuk izan dizkiek, neko ona izan dituna. Ez dik aprobetxatu. Azken batean, Gaskoeko guaingon ezkerrakin hiru laua pelota jo berri zen dizik, eta hor bazin aukera, baina gero ez dik gozatu, eskubikin Etxezarretak, eta ez beha pasatzen dominatzea, gero ondoenen, beha berrize Gaskoe pasak dominatzea. Sakez bost egindakoak. Atzean lau, dejadaz bat, kale bat. Eta Etxezarretak, txapazpira bota duen lehenbizikoa, 3 kale, sakez bat eta boleaz bat. Bai. Esan nahi dut, Etxezarretak ere ez dituela pelota, bueno, bai, galdu dituenak nabarmen galdu ditu, baina asko ez ditu galduak. Ez. Galdutako gutxi ditu, guaingo zanton, Oza, partidu ontan, indau. Bai. Indau. Hortxe paila joan zaio, Etxezarretari, denbora amaitu dela esaten. Eta bi pilotaria kantxan. Buruz gainek, kanporak eta... Oso bide duta. Bai. Oso. Eta Gaztelekuk... Bueltaik partio honi oso zaila ikusten dibuelta. Gasko eskubikina aprotxatzen nahi dan, berriz urrungo eozin aukera du momentu buruz gain pasakoit. Aukerila, oso zaila zego, Etxezarretak. Oso. Ez dira asmatu saken, bestela orduan bai mine inko jola berriz. Bado hau asko. Eta asmatuko. Gurutzatu, haze errestoa, baina ez da iritsi. Azkerpa eta erantzizok eta saltatuta arrestatu berri zindik eta zailadek, oso zailadek. Eta iritsi bazare buena, utxiti ezpazun, urroko pelotazua oso urruti jarriko zen. Ez dut buruan, baina arte erreboteik ikusi dugunik hemen, Gaskuenena... Ez, hola eskubiki ez, Jule Erretegi berak ere zuen... Jule Erretegik ezker eskubik eta bazeko pelota edion, baina Gaskue daukun eskubi bizioi ez dikarek. Pelota ze hona eta zea bai, eta oso ondo zuzendutakoa ezkerpa etea, olea, baina hone daukan bizitasun hoi. Eta urruti. Indartxu iristen da, horratzera, eta... Bai. Eta hortik izindik. 15-3. Oso zaila, buelta ematea partida honi. Bai, oso zaila. Gaskue bikain bat ikusten ari garelako. Ez da, beste histori. Gaskue bere maila ematen egin eta nola leheno esan detan bezala, Gaskue ze maila dukon, pelota mundun gabitzana dena zeku, Goi mailako pelota jadek.
eta Baina, hor ere agintzen ointxe, jartzeko bai, aukera zuen. Aukera, baina horiek horra juntza jo. Esatean bezala izinen da binen pelotari lan adituko itanak, ez? Nahidik eta izindik. 16-3. Eta beste kirol batzu bezala oso gorra dek banakakoa, binakakoa, zerbait, bueno. Ire launak laundukoik, aurkoak emango izkik eta zer, banakako, bakar sentitzaiz. Ikusten daik aurkari kriston eurra ematen nahi dikela tanteon bati bintzat, eta zan da, hortzeo daukak egon berra, eta saiatu inber, da, gorra daik, kirola, Bai. Gorra. Paliza hau ez da partidan bakarrik amaitzen, gero etxea joatez denen. Ondoen ene bai. Bueltak ematen ditu honek, egunetan. Horrezko ama. Hau bai. Ba pelota txarra. Eta gainetik, berezen. Emandik, Barlan izango da, bai. Gerakoa. Txapara! Gaskuek txapara eta orain gontan oparia. Etxezarretarantzat. Frontoi osua behantzako dula. Bai. Akordatu nok lehenko hostil inutzen, partidua ikusten binekakoa, txapelketakoa. Eta eskurri egoloxe izan zine goitibu eta inda bote hondik egitiona txikitzeko pelote eta areke jota txapazio, eta zin. Olakotan burutik gauzak gehiagik pasatzen dira. Gehiagik pasatzen jogu eta fronte oso hitzeko ikustetek eta azkenen nun apuntatuko eta berrezanto ginez. Sakeak berreskidatuta, Etxezarreta doa. Lehen esan deun bezala, tanto indik eta animatzean pixkat, ez? 4-16. Aurreraka joan da askue, baina... Nahi zine bolea prestatzia eta kursatu intxok eta orduan atzeak etorri behar. 5-16. Utxienez beste pare bat tanto eskatuko dizkio bere buruari Etxezarretak. Hoi ba. Esatean bezala beste bat aberritzen den, beste bat eta beste bat eta beste bat, ez, azken baten. Hoidek, banakako txapelketan hori izaten dek, ez? Tanto atin da, urrungoare lortzetan da, bueno, azken baten zudua pixat isten juteko, ez? Bai. Gainean da. Ejada txokoan, baina bere burua salduz, orain zabaldu nahi horretan geratu da. Goleaz. Etxezarreta. Eskuinez, Gaskue. Pilota atzean jarriz, pentsa. Eta hori izte. Bai? Bai. Baita ere, Luis. Eta tanto baina. Tanto baina. Ezke errorman sartu zaio Gaskueri. Oaingo tanto ikuskerrik izan da errestu egin da deja bote jonen ze belozi eman duen Gaskue gatzetikan aurre eta deja da nola harrapatu. Bai. Erraz ibitzen da frontoi. Oso erraz. Arina, gorputzez. Arina dek eta erraz ibitzen da. Eta seko ikustizok, deja da botako jole ikustik eta zuen egundek. Berta. Eta 6 egin nahi ditu. Bai. Tantegua pixe itxuratzen. Bai, hori da. Ja beste bat da, ateatzen duen. Oso animoso ez da ikusten. Ez oso, beburukin. Bai. Asarrezeok. Aidez. Ezker gantxoa nahi bezala
Asmatu eta orain komeriak. Deja da txekoan. Pentsatuik atzea joko jola eta atzea bituek eta deja botatzen. Orduan, oidek kaskuen artia ez, azkenean asmatu jolakon zein goion ez, atzea abituko ala eta deja botatzen eta hortxe, 17. Eta bere lanak txukun-txukunin, da amaitzea errentzok gaskue. Eta ez gaskue bakarrik. Ez, da buruz gain ere, bai, kanporaketa gaindituta. Final aurrekotan, hortxe. A ber, zein izango duen kontra joa, ikusteko zai, urrengo asteburun berze jokatuko laugarren kanporaketa eta atik gertetzea, ez? Txaloa, gaskurentzat, azken sake honetan. Etxezarreta aurreraka, airez, bolea, zitan. Haze eskuna. Txokoan, deja da eta partida amaitutzat. 18 eta 6. Errez, buruz gai, oso errez. Bai. Oso errez. Oso errez. Eta kanporaketa eta pena dan bezala, berrize beste aste bat edo, hirugarrengo partidukin ze ikusik ez dagoana jokatuko. Baina, bueno, lehenkon, esan berdik oso partidu txukuna ikusi gendula binekakoa. Oso, na? Bidanen erakusketa bat. Bidanen erakusketa bat. Oso, na? Izan duen. Bapozik, bezi oso azarre. Oso azarre ikusten ari gara, etxezarreta. Eta... Bai. Guk, horixe. Protagonista baldin badugu, hitz egingo dugu, bestela hirugarren partidarekin, hementxe izango gara. Eta hementxe gaude, bigarren partidako protagonista nagusiarekin, Andoni Gaskuerekin. Eta Andoni, hementxe zenbaki begira jarri eta 7 sake. Atzean egindako 4, deja da 0, galdutako 3. Bueno, partida borobila eta zaizu. Bueno, bai. Duela aspalditik ez dut burutu jokatu eta bueno. Lehenengo partida izateko dela demora askotik, bueno, nahiko gustora aurkitu naiz kantxan, gauzak atera zaizkit, eta bueno, sakean ere min asko egin diotez, eta bueno, hori igual egon da gakoa. Atzea joaten zenean, aurrera atetzen zenean, airearen bila joaten zenean gurutzatu egiten zenean, bueno, asmatu egin duzu. Bai, bueno, pixkat entzuten nion, ez, joaten zenean aurrera edo atzeraka, bai, eta horregatik asmatu dut, ez. Eta, bueno, asmatu dut, eta beste batzutan aldrebes izango da, eta, bueno, ondo, gustora. Beraz, sake ateatzeakoan, bere hankasoinuak entzuten egontzea. Bai, hori da. Bueno, bigarren tantoa, kanporaketa gainditu dezute, buruz gain aurrera. Txapelketa politia eta, bueno, hurrengoa etorga hila, ez da? Hori da, bai, hala da. Lehenengo bipartuak irabazi ditu, eta, bueno, aurrera egin dugu. Beti lehenengo eliminatoria beti zaila izaten da, ez?
Ze demora askotik ez duzu jokatu, eta bueno, zaila egiten da, baina bueno, gaur gauzak atera zaizkigu, eta pozik. Ikusi da, eskuina ez zoragarri gaukazula. Bizi, erreboteare iritsi zea. Bai, bueno, azken aldian konfiantzarekin nago, txispa daukat, eta bueno, gozatzen nahi naiz, kantxan, eta bueno, nabaritu da gaur, gustora. Berriro ere buruz burukoa jokatzeko prest edo ea ze esaten dizuen, ezta? Hori da. Lehenengo, zeinek irabazten duen gaporaketa ikusi behar dugu, eta gero pentsatuko dugu, ez? Nola giarri 2 puntuak ateratzeko, eta bueno, ikusiko da. Buruz buru jokatu behar badut, gustora jokatuko dut, eta bueno, ateratzen dena aterako da, eta hori, aurrera. Zoriona garaipenagatik eta kanporaketa gainditzeagatik ere bai. Eskerrik asko zuei. Andoni Gaskue eta 3. partida, binakako partida astera dijoa, laster izango gara zuekin.
Hemen txegara, itzuleran azken partidaren kontaketa egiteko. Iriarte Sarasa, Eskudero Arrate. Buruz gain da Gaztelekuren arteko azken lehia izango da Luis eta kanporak eta erakita gelditu zaigu, baina bueno, beti izan dugu, azken aldian zoritxarrez izan ere binakakoa alaxik ekantu zaigu, baina hauek erakutsi nahiko dutela bera ere. Jolastea etorritaz ere eta kantzazuri jantzi ezkio pentsatzen dit ilusio guzti jolastea eta puntuik ez daukanak puntu bat lortzen duen gutxineko bita bateko izateko, iruta hutsa beti gogorra izaten dek, behozin taldentzako eta orduan Gaztelekuke saiatuko ala iruditzezatek puntu hori lortzen ez, baina, bueno, esan berdik, aurkarik buruzkainkok bi pelotari oso esperientzie onpila duenek eta asko, frontoien ordu asko sartu dituenak, eta Gaztelekuk puntu bat etatzeko niko zaila jarriko jele iruditzezatek Iriarte eta Sarasa. Eta ikusi dugu, lehenbiziko jokaldian, Iriartek zabalean ze dotore amaitu duen. Horren atzean esperientzia dago. Bi aurrelariak fisiko aldetik ez dira izango agian punta-puntako, baina hauen veterani, hauen esperientzia horrek. Baina, pozgarria dek, Iriarte bat bezalakoa, eta lanen nahi da mutil bat, eta oandikane, frontoira etorri eta partidu jokatzen, eta entrenatzen, porque partidu jokatzi bakarrik izaten, eta gaskue batentzako eta gaztentzako oloko pelotari bat egokitzia taldeen, etorriko zakena astero entrenatzea izugarri jadek, eta Jon Eskudero bezala, eta pelota mundu segitzen ze, eta gaztentzako taldeen egokitzia oloko pelotari izugarri jadek. Gertatzean arek, Gipuzkoa miltza bati bat hoi galdu dek asko. Hor tamar bat urte, ota bost, ota sei, ota zazpi urteko pelotarik egokitzia talde baten izugarri jadek, emezortziat urte, emeretzi urte datozen antzako entrenamentutan da taldi osatzeko, ez? Hauek izan ere, fisiko agian ez punta-puntako, baina jakintza haue baino gutxiko, haue baino gehiago gutxik izango dute. Eta entrenamentutan bati bat hori eskatzen dek, ez? Gogokin etortzia eta gazte hori olako pelotari bat gogokin etortzezakenen tantu itia kosta itetek, fizikoki dominatukoek, baina tantu itien kosta indezak, ez? Eta hor lanen ikizan dek, ez? Asko. Iriarte, setoratu, Eskuderok lasaitasunez eraman, Sarasak atzera eta pelota zaila, tanto, eta urrutik jarri gaine. Bai. Atzean egindakoa izan da hori. Sarasa bat, pelotari bat, urte askotan bi enpresakin bilizana, gazte mailatik anasita ni akordatzenok zazpiat urtekin da hori izala amazazpi emezortzi urtekin maila osoneko pelotei etorduak. Eta hori bideoan batekin da bestekin, jo saltua ez dik eman, baina oandik anabizionatu mundu jokatzen nahi dek eta maila ematen ez. Eta ikusi guain ez nu jarri duen pelota ez. Ikusten egia da, buruzgainek talde dotorea duela, txapelketak. Talde, eta bestea batzui lana emango jena, Jo beste goz badek, nahi dukan titularrak etortzeko posiblia izango guen tokatzen zainen jokatzea kanporak eta eskutatik handarelako, bestela beste partidu txapelketa bat jokatu gelako aurreko egunen, da pixa mermatuta etorriala urrengo partidu jokatzea, baina bestela gaur etorrian talde honekin etortzen badima urrengo kanporak eta jokatzeare, asko hori lana inbertkoie buruzkaini irazten. Lau eta huts, eta hemen ere, aldea seitun iriki dute buruzgainekoek. Atzean ari dira. Naharmentu dek golpez behintzat. Sarasa golpeza gehiago dek arrate baino, orron
Eta oraindik Eskudero ez dugu ikusi, bere jokaldiren bat egiten. Etxe bat, ogikita. Ikusiko dugu. Aukereik ez. Oan dino, arte bintzat. Sarasa, eskuin astintzeko aukera. Eskudero laguntzen atzelariari. Iriarte ezkerrez. Jokoan utzi nahi izan du Eskuderok, baina Iriartek asmatu eta atzera. Ea orain. Txokoan honek bai dotore. Ze lehante intuntak. Eta ezkerra irez txokoan. Oain berri hori, tanto etorri, Sarasa dominatu eta arrateen entrega beste bukatu. Eta Iriarte ideiak argi eta Lehen gurten ikusi nien, Pinaka berren lautarri jogatu zen Iriarte eta irurtzunen kontra usteik. Baina Olazabal bati lana inazi berri zintzen irazeko, Lautarrien da horretikan ikusten dek, ez? Urte batzu bazuzka, baina alare fisiko gita aguantatu itxezin, Eta pelota ja. Pelotari. Sotamanos, Eskudero. Dotore. Eskudero oso ondo, Zabalean jokalde egin izan du. Justu pulu-pulugitik Zabalen ustia, baina ez dek ailatu txapa gaina pelota. Olago partidutan saiatzen dituk aurrela tanto polik egiten. Jenderi ikuspuntu polik bat ematen, baina zaila zegoaz. Garre gazteleko zaila zegoaz. Baina bi aurrelariek badute, jokurako tanto politikak amaitzeko nahiko doai. Eta Iriarte behintzat eragusten ari da. Artista dela. Sakoz bigarren tantoa eta 7 eta huts. Buruz gainek esan berdik gaina Garreze etorri jokatzea, baina hor 17 urteko pelotari bat zegoa dela Fuente, oso maila ona ematen nahi dana, eta irutzezat errekanbitio oso ona daukalagoa, Edozin momentutan, edozin modalidadetan sartzeko. Edozin modalidadetan. Ez dakit dela Fuenteko ora iritsiko denu ez, beste historioa da, baina afizionatu mailan momentu honetan nahi bintzen ilusio gehien egiten dian pelotari izango da. Oso teknikoa eta oso elegantia de pelota. Zotoi egoten ebazekik, ondo kolokatzen, pelota guztik ikuspuntu bare oso onazekoak, ikusi itendik pelota, eta oso atzetik datorren aurrelai oso politia. Eta diferentea. Diferentia dek, beste batzutatik diferentia dek. Eta ikusi beharko da, noken 17 urte ez da ezer, hor gorputzak bere denbora behar izaten du, eta noaino iritsiko den, baina... Eta holago rekamilo bat eukitzea ondoenen horrezko bat taldeentzako horre sumatu asko ikendik, Bai, Lauterrian jartzea dikazu, binaka, joku asko ematen du. Baina bikote hau ere, bikote oso polita da, binaka. Oso zendua. Bikote oso zendua, Binakako bikote oso zendua zegoak, Eta esatean bezala Astizak askoekin, bi modalie aurreneko partidutako maila oso oneko bi pelotari, Ikusi du, Gaskoeri buruz buru irabaztea, kosta egingo dela. Eskuin horrekin. Irazi berdionak asko jogatu berti. Eta Astiz ere Lauterria. Eskudero, ea. Jokaldiren bat egiteko aukera duen. Gutxineko aurreneko tantua peloteatu bat pixiat. Iriarte, txokoratuz, Eskudero jaso.
Sarasak atzera. Eta dotore. Zenen eleante bukatu baina, Iriarte. Ikusten dek, gaina de pelotari bat, bi esku zabalin da jartzen dana, eta izkutatu jendik, golpi askotan. Bai, eta eskudero azken tantonetan, zabalera joana zen. Eta, hoi, esperientzia da, Luis. Esperientzi egiten dik, Beste pelotari batzu izaten ditu berriz, golpia dena eakusten duenak, ez, jotzeako, ez. Orduan, aurkari, eakusti zaioten danak ikusi txezeo golpia, eta orduan, leheno esan duen bezala, ez. Banaka han bipaiteta joionak askoi leheneko partio atzetik gan ikusintziok, bipaitetako eta arrobetutak buruz gain pasa, ez, azken batean. Badoa Iriarte. Iritzatu da, kantxe erditik Arratek. Eraman, Sarasa. Atzean geratuta zegoen, aurrera etorri. Eta 10 dauz. Partida 22 izango da. Bai. Ikusten dek, buruz gaine bita kanporoka eta irazita, baina Iriarte Sarasa ez ditu etorri jolasen ibitza, Partiu irazi eta kanporek eta 3 tautsi irazita jutea. Gozatu du, oraingo honetan Sarasak. Haze pelota zojo. Ea Iriarte kaidez, ez utzi. Pelotari bera erori da eta hobena hoxe ustea. Gola jotzen segitzen baino Sarasak lasai. Oain bezalaxe izango aukera sartzekota. Eta hoi ez duan pelota kina sartzeko, baina sartu indik eta Zabalea oso luze jozeok, Zabalea eta orduan eskudero ezi emateko posible izan. 11 eta huts, lan berdiak egin dituzte. Kanporak eta azkarrak garko. Bai, azkarra. Azkarregia. Leheneko bi partikuek oso azkarra izan ditu, eta aurea oso azkartziek. Eta badoa Iriarte sakera eskudero hortxe 6an aire zerantzuteko prest hemen gurutzatu egin du eta Dotore. Ze eleante, aurre hau okertuta zehatu eta oso ondo. Gorputz osoa jarrita. Gorputz osoa zehatu eta oso ondo. Eta hoxe da, gazteek ez dutena hoxe da. Iriartek arazo eukiko ligei gazte bate peleat burrukatuko alituke aurren da fizikoekin nekatuko aluke orduan desplazametutan da nabituko, baina gar bezala lasai eidan garenean pelota errez ailatzen dek eta bukatzen dik oso errezte. Da gaztelu gugok, a ber, tantoat ineien. Ai, gutxienez. Tantoat ineien. Kantxa erditik, errestoa Andrea Indarrek. Oso komodo Sarasako. Azte pilotakara. Oso komodo joat. Hau, eraman.
Eta bien kartera. Batea bestea, erditikan tanto, iriarte. Oso ondo zatu erdialdea, gaina niretzako intentzio guztiz joik gaina. Bai. Intentzio guztiz joik. Porque bazikilako atzeraia aurren, jotzeko momentuan asko okertu berri zendik iriartek eta ikusin dizkik, bi aukarik, mundaren horri erdialdea jota tantua behantzako. Oa digan urdina tanto inaile. Amairu eta huts. Eta intentzioarekin, iriartek egiten duen guztia intentzioarekin egiten du. Intentzioarekin, Eskuikin moztu nahi duen luze, lase jarri eta golpia lasai bota, ondo zatuz. Eskudura. Baina, hortxe, eskudura lehen kenua, egin du. Zaren pilota horri. Orain zabaletik, berritik zabalera. Ez du izan pelota bat, eskudurok, partida zoan. Beti defentsago. Bai. Ateagago batez. Baina de hortxe defentsan. Igarri egin dio, baina txapazkira, bipareta. Baina dotore asmatu du, bipare egiteko zela. Inaidik eskudero, tanto. Bai. Amalau eta huts. Da esan da bezala, lehen goneoik komentatzen jarro ginen, Artxedenik hartu ez du lehinko, porque ja kanporak eta azatuta, eta lehenko hone ustete agoratzen uitrak batitea behin etorri ziala, eta garre, oendikan ez artxedenik hartu, eta zer da, segi partidu duen, da... Aurreakoan nintzen borrokatua izan zen, gorkoan 3 partidak oso desorekatuak, atera dira. Zante onda, behintzat oso zulo hondik inez, hondik illa, kanporak eta puri bat ikusten. Eta honek, urrengo urteko txapelketan parte hartzeko ere, agian batematek esango du. Zertako izena eman, gero... Klub guztik eta pelota eskola guztik nahi izatei holoko, txapelketa gutxi nola hoten dian, parte hartze egin bakarrikan, ire ilusitio bat kumplitu jendek. Ikusten da ikean ade, bat, gazelu daukan euskal pelota egin da, daukan nivela, horri kanporatuta izan dian beste talde batzutatik pausa batek, konbozio batek irutzezatek, talde bezala behiratuta beste maila dagoela, ez? Baina, hor kanporaketan zein tokatzezaken izugarria, zehori bintzikia, ez? Orduan, urrungo urten, berriz iruzun bati tokatzen bazaio zein talde, iruzun datorren urten talde hona oikoik. Eta buruzkainik honek ez di gutxiko datorren urten, sarazek ez. Orduan, mantendu ingo taldia. Orduan, beste taldia osatu inberrazuk eta pelotari mailako kuik behituk eta gaina momentu honen da arenak, ez. Orduan, hoi zailadek. Badoa, iriarte. Luzea. Zepa gaina moztu, eskuderok. Kaso. Ea orain eskuderok. Hortxe uste dut, lehenbiziko aldiz izan zen aukeraz. Eta ala moduz, Eta dotore iriarte nola ingo. Ikusi nundon txokon antzai daukala eta zabale nintzen berez ez. 17 eta huts. Eta hemen aipatzekoa da. Maia koska dezenteko izanagatik, partida bat akatsik egin gabe, utxik egin gabe bukatzea oso zaila dela. Bai. Baina ikusten nahi, iriarte zenbat ato egiten nahi da. Bai. Pila bat. Zabalean bi. Amabi.
Amoitan pin dago. Sake ziru, ezker gantxoz bi, txokoan bat, dejadaz bat. Sarasa zabaletik ezkerrez. Bai, eta bi eskuzuzkoak onak eta orduan Nik uste... bikin konfientza. Bi aurrelarien lehia honetan, ze pasatzen den, Escudero tanto egin nahi du. Oraingoan, ezker gantxoa zabaldu bai, baina azte txapagainik. Nik uste Iriarteko Sarasaren nahastu duela. Atzelaiaren nahastu indik. Bai. Eta Escudero lehenbiziko tantoa. Lehenbiziko tanto indik. Ostatakoa, baina. Eta esan, lehenbiziko aukera izan duela. Bai, Tanto bai, bat bai. erasoan ibiltzeko. Eta bere jokupa beti hoize izan dek ez, ezker esku eta kolpe ondut ez, baina beti oso ondo bihurritzen duna aurren, da aurreko bi kuadroitan oso artista izan dek, lehen hori gazte xugo zanen, gaztea dugu, baina gazte xugo zanen, hoi gustatzea izan joan ez, jogatzea. Bat eta 17. Eta markagailua bintzat, Bai. pixkat itxuratzen duten. Bada Escudero. Sake hona da. Sarasak ezkerrez, dotore. Dejada txekoan, Iriarte iritsi eta atzeratu. Escudero zabaletik. Goxo utzi. Bai. Eta Txotxa bilatu. Oire intentzioarekin egin dagoa. Intentzio egin dago, oire, intentzio guztik egin dagoa. Izan ez bi horrelariek oixe Bai, bat. azken batean esan berdi Escudero bazekik Sarasai jogatzea alperperi dikola, Bai. porque lau aldea botatzen baino Sarasai, eta hortxe jokoik Escuderok, lau aldetik horreko pelotazua zazpintziek. Orduan, zeitu pasako edo dominatzea, eta orduan beha jokuko egin berdi, Iriartei, hortxe, berriz beste tanto atikillo. Ea da, beste bat. Sake dikaina. Airearen bila Escudero. Hortxe geratu zaio ordea. Bai, eta lurre eroiek, Escudero erointzaio pelota. Eta juntek ezker gantxua nahi zion txartu, baina erointzaio eta entrea intzau eta Iriartek, bai. Beste Txapa maizu gainean, batek, tak bai. eta bukatu. Dotore txapa gainean. Ja, datorren asteburuako hitzeiten hasi berko jo, ja, kanporak eta baziek hau. Bai, zan. bai. Urrungo kanporak eta datorren asteko ibiltzezateko horrago izango duela, Bastantez gorragoa, Oberen eta Lemoa izango izku, Bizkaitar bat, eta beste napar bat. Da, hor ja bi taldeek nik bizka ezautizki ze pelotari dauzken, eta hor zein ekarriko dituen jokatzea eta zeratuko dituen. Oberena Kampeonato Espainiare jokatzen ahikoek, eta ikusi berko du ze pelotari ginetortzen dan. Baina kanporaketa gogorra izango niretzako. Porque Lemoak talde haituetan ez behintzat talde oso nazegoak. Eta orduan ikusiko du. Nadek, ni pozin etxe ikusteko da zai. Porque garko ikusi du nadek buruz gain nausitasuna izugarria. Eta, bueno, pozik hartuko nikik bi talde gola pixka peleatuko denak eta kortxeok, nola bukatzen dan, kanporaketa. Eta finala ordenetako azkeneko izango litzateke. Azkeneko. Ondoren ja final berriak. Finalerdiak. Eta horietan bai, ja beste... Ja, bai, Beste lehia bat ikusiko dela. hori ja beste maila baten sartze gaitu datorren finala horreko eta irizteganen, bazizkiu zein daren klasifikatuta eta zen maila dauken, ez? Zen maila dauken, Bai. ez? Bigarrena zein da, Irurtzun eta aurreko asteko... Iruztun klasifikatuan aurrekon, da Bai. lehenko asten zeintza. Bien bitartean txokoan utzi Iriartek. Eta...
aurreko astean Beste napar bat, goatuko behar. beste napar bat. Bai, aurreko astean. Atarrabia jokatu zuen alde batetik. Hoberena azaltzen. Bueno, kontuak argituko diteu. Bai, oberena jogatu zen, bai. Oberena Oberena. klasifikatu. Oberena iruztunan kontra hauek. Hoi da. Eta bain, lemoan kontra ez zeki zein talde da. Bain, no, gogoratzen. Lemoa de bat, bizkaitara, baina bestia. Hemen akortzen duen, ze talde da. Bien bitartean, 22. Luxe, kortxe, mugikorra batea eta laizzer esango digu. Sarasa. Ezkerrez ere dotore. Eta hortxe, Iriarteren lehenengo hutsa. Txokoan utzi nahi izan du. Baina txapazpira joan zaio pilota hori eta Gaztelekukoen hirugarrena. Pilota aldatu. Eta bada, eskudero. Zaten luzea, airaren bila. Baina gainera etorri zaio eta gorputza nahi bezala jarri, 21 eta 3. Eta badoa, Iriarte partidako azken sakera, jendearen txaloak, 21 eta 3. Zarazarak ere txalo egiten dio. Partida handia jokatu duen Iriarteri. Eta ea nolako amaiera ematen dion. Oraingoan amaiera ematen baldin badio, txokoan ez. Ezkerrantxoz goxo utzi nahi izan du, baina txapazpira joan zaio. Iriartek egin duen bigarren kalea. 4 eta 21. Pilota berarekin. Beste talde gipuzkoar bat. Urrungo kaporak eta Hernani. Hernani, bai. Han urte askotan pelotan dabitzan pelotarekin pentsatzen di etorrikola eta orduan iruditzen zatek Hernani lemoa kanporak eta politik usteko posible egiko dugu. Eta hortxe amaitu da. 22 eta 4. Buruz gainentzat, 3. puntua, 3 eta huts. Finala horrekotan 3 talde ja naparrak, eta bai ikusi beharko duguna, bizkaitar bat o gipuzkoar bat daun, ez? Eta, bueno, Luis, hoxe ere amaitu dela, historia handi gabeko 3 partida izan dira. Bai, errezak eta azkarrak, ez? Aurkarik ez egizan, ez? Buruz gainentzako aurkarik ez egizan binakakon, osea, beste talden, ez? Ikusi dek, ez diferentzidon talde bezala bai Gaztelekutikan buruz gainea eta nagusitasuna osua. Datorren astean esaten ari ginen bezala, kanporak eta pare txukua ikusten deun, ez?
Datorren astean, igandean 11etan jokatuko dira Zumarragako, bai, beste final laurden bat, eta Luis, eskerrik asko, orain Datorren aste arte berriz. Egingo dugu protagonistarekin, da hementxe emango dio amaiera saioari. Gonbidatua ekartzen dutenean, hementxe dugu, aldamenean. Sarasa kaskoa jantzi, eta zorionak. Mi esker. Bueno, partida eta kanporaketa esaten aritu geha. Historia handi gabekoa, marka joan behintzat alde handiarekin. Egia esan guazi gara bita hutsu irabazita geneukan guztia, eta zaila da jokaztea horrekin, eta partidua nahiko erraz izan da bai guretzako, eta garaipenarekin pozik. Atzean sendo, nagusitu zeate, eskudero hori pilota kendu diozue, eta gero Iriartek ze artista izaten jarraitzen duen, ezta? Dotore. Egia esan hasieratik hasi gara partidan dominatzen, eta bentaja hartu dugu, eta gero bentajarekin Ibaiek aurrean asko asmatu egin du, eta hori hartu pilota asko, eta gozatu egin du aurrean, Ibaik. Gozada, ezta? Beterano izanagatik Ibaiekin, Iriarterekin jokatzea gozada izan behar da zelaria entzat. Gainera daramago urte asko bikote bezala jokatzen, eta daukagu harreman handia eta plazer bat da belakin jokatzea. Egiten duen guztia intentzioarekin egiten duela esaten ditu geha, eta ez tanto amaitu bakarrik, pilota nun jartzen duen, guztia, jakintza sena veterania hori. Hoi da, azkenean nabaritzen da urteak, eta daukan perreria hori, eta beti ikusten da, ematen dio bakoitzean, baduela beti non bidali pilota, ez tanto egiteko, bestea mina egiteko, eta nabaritzen da urteak eta malizia hori. Eta atzean, ez duzu tanto galdu, egindakoak bai, eskuetatik ondo, hasieran ikusi zeuen keinu batzuk egiten berotzen nahi zinetenen eskuetatik ez dakiten arazo bat zeneukan edo... Ez, arazorik eskuan ez, baina atzo izan duen partidua, ligazkakoa, eta jaso nun golpe bat hemen justo nudilloan, eta hasieran neukan pixkat mina, baina berotu egin ez eta hobeto. More koloreare ikusten zaio. Bai, dena horatzean morea badut, bai. Esan dakoa, zorionak partida irazteatik eta baita ere, kanporak eta genditzeatik. Hoi da, mi esker. Hementxe Sarasare gurekin izan dugu, eta Zumarragako beloki pilotalekutik besterik ez. Hurrengo asteburuan ere, igandean, 11etan hemen izango garela, eta Euskal Herriko pilota elkarteen arteko txapelketak aurrera jarraitzen duela. Urren arte.